Bai, listo. Bueno, egunon. Mi esker ona etortzeagatik. Bueno, beste ezer baino lehen sortu, gogor salatu nahi du, gaur goizaldean gertatutako atxiloketa horiek. Atxilotu guztien, Josuren eta beste bilagunen berehalako askatasuna exigitzen dugu, eta besarkada estu bat bidali nahi diegu bere senideei eta lagunei, bere hurbilenekoei. Esan, Josu izan dela eta erakundearen baitan bakearen aldeko apustuaren erreferentzia eta erreferente nagusietako bat. Bera da, erakundearen azken komunikatuari ahotsa jarri ziona. Bera da, edo bera izan zen, erakundearen etaren desagerpena iragarri zuena. Eta horren bestez, bera izan zen, beste lagun batzuekin batera, herri honetan bakearen aldeko ekarpen definitibo bat, ekarpenik handienetako bat egin zuen laguna. Hain justu, etaren violentzia betiko eskenatoki politikotik desagerraraztea. Atxiloketa hauek, operazio honek, beste behin ere agerian jartzen du askotan esan dugun hori. Zoritxarrez, bakeak, herri honetan, estatuetan, etxai boteretsuak izaten jarraitzen duela. Bi estatuek gaurko operazioarekin adierazten dutena da jarraitzen dutela. Bakearen nolabait aldeko opustu horretan oztopo izaten. Jarraitzen dutela. Herri honetan bake oso, justu eta iraunkor bat lortu ahal izan dadin oztopoak jartzen eta sabotaiak egiten. Azken batean, estatuak operazio honekin erakusten ari direna da jarraitzen dutela. Eraso egiten, une honetan euskal gizartearen nahirik eta desiorik handienetako bat den horri. Bake justu, iraunkor eta egonkor batean oinarritutako eskenatoki bat erdiesteari. Hau ere askotan esan dugu, askotan salatu dugu. Eta desagertu zen. Beraz, etaren violentzia ere betiko desagertu zen. Baina herri honetan violentziak izan badira. Estatuen violentziak indarrean jarraitzen duelako. Violentzia hori egon badagoelako. Azken batean, dispersio politika indarrean mantentzea violentzia delako. Larriki gaixorik diren presoak espetxean mantentzea violentzia delako. Honen eta gaiztoen, justuen eta injustuen, garaituen eta garaileen, nolabait errelato bat inposatzen saiatzea violentzia delako. Eta nola ez, Euskal Herriaren, Kataluniaren eta estatuko gainontzeko herrien autodeterminazio eskubidea bortxaz eta indarrez galaraztea violentzia delako. Zentzu hortan, dei egiten diegu, beste behin ere, bai estatuei eta modu berezian soeri, Espainiako soe alderdiari. Egin dezatela behingoz, garaian ezker abertzaleak egin zuen bezalaxe, estrategia demokratiko eta baketsu baten aldeko apustua. Egin diezaiotela uko behingoz, beren violentziari, beren bortxari, eta egin dezatela behingoz apustu argi bat, bakearen alde, demokraziaren alde, eta herri honen eskubide nazional eta sozialak errespetatzearen alde. Hau ere esan nahi dugu, bakearen etxaiak nola nahi ere, berandu datoz. Oso berandu. Ez dutelako lortu, orain arte, herri honen bakerantzko bide hori galarazterik, eta orain ere ez dutelako lortuko. Euskal gizarteak aspaldi egin zuen autua, bake eta askatasun eskenatoki baten aldekoa. Eta esan bezala, erasoak eraso, oztopoak oztopo, ez estatuek, ez bakearen etxairik amorratuenek ere, ez dute lortuko herri honen autu hori, determinazio hori galarazterik. Bukatzeko, hiru dei egin nahi ditugu gaurko egunean. Batetik, kontzentrazioak deitzen ditu sortuk, gaur arratsaldean, iluntzean, herri eta auzoetan. Atxilotuen askatasuna exigitzeko eta bakearen eta askatasunaren aldeko apustu irmoan berresteko. Bigarrenik, larun batean, Ugaon kontzentrazio handi baterako deia egiten dugu. Eta azkenik, maiatzaren 26an, bakearen eta askatasunaren aldeko apustu irmoa egitera deitzen dugu euskal gizartea. Kasu honetan, Euskal Herria Bildu bozkatuta.